Zabaian zuloak, azpiegitura kaskarrak, itoginak, urputzuak, eta egoeraren larritasunagatik 3 urteren ostean publikoki zelatzea erabaki dugu. Badakigu irtenbidea lortzea ez dela erraza, eta horregatik eskaera egin nahi diogu udalari honekiko konpromesua hartezan. Eta horretarako bilera batean gurekin elkar dadin, epe motz batean irtenbide bat pentsatzeko elkarrekin, benetako borondatea adieraziz. Kimuakek familia Gasteizerri egiten dien ekarpena balioan jarriko lukeelako jarrera horrek, eta gure lana bolondresa izan arren balioan jarriko lukeelako ere. Amaitzeko ez genuke ahaztu nahiko hemen atzean babesa ematen ari direnei eskerrak ematea, baita etorri ezin izan direnei ere. Haiek ere laguntzen baitute Kimuaken biziraupenean. Mila esker babesagatik. Gora Kimuak!